Egun on guztioi. Telebistan denetik ikusten dugu gaur egun. Ara, duela gutxi, literatura erotikoa idazten duen emakume bati elkarrizketa egin zioten. Platoan sartu zenean, idazleak urrutiko aginte bat eman zion elkarrizketatzaileari. Badakizue zertarako zen. Idazleak jarrita zeraman bibragailua kontrolatzeko. Imaginatzen alduzue, hau zuetako norbaiti ematen dio dala, eta nik hitz egiten dudan bitartean zuek orgasmo bat eragin dezakezuela nigan. Ez da serioa, ez da? Edo bai, izan ere, zein ezaugarri behar ditu hizlarion batek? Askorentzat, Steve Jobs zena da ahozko komunikazioaren erreferente argia. iPhonea aurkeztu zueneko hura zoragarria izan zen. Oso ondo neurtutako isiluneak, umorea, bere buruaz ziur dagoenaren ahots pausatu eta irmoa. Interneten egongo da, ez galdu. Baina hark, bazituen aldeko eragileak ere ez da? Produktuak aurkeztu aurretik iragarrita zeuden. Hype izugarria sortu zuten. Ondorioz, entzuleria irrika zegoen Jobs jainkoak esateko zuena entzuteko. Gaur egun superbotere itzela dituzten emakumeak ditugu han eta hemen eta horietako batzuk gainera oso gazteak. Esate baterako, Greta Thunberg. Ederra da ikustea nola horren gaztea izan da, hain ondo aldarrikatzen eta defendatzen dituen bere balioak, kontrako jarrerak eta irainak jasoarren. Gretaren adibideak hezkuntza sistemari begira jartzen gaitu. Izan ere, Gretak eskolan ikasi aldu jendaurrean hitz egiten. Eskolan irakasten aldigute komunikatzen. Agian berezkoa da komunikatzeko gaitasuna. Berezkoa den bezala, jendeari barrea eragiteko talentua izatea. Euskal Herrian badugu horren ordezkari aparta, ezta? Bai esan? Kike, hori da. Kike Amonarriz. Oso gauza serioi buruzko hitzaldiak egiten ditu, baina txak hemen txistea, txak han duela gutxi gertatu zaion pasadizo bat gure arreta gorenean. Egun hauetan aholku piloa entzungo duzue. Denak oso interesgarriak, xurgatu guztia. Urreak ez bezala, jakintzak hori duon. Denok metatu ahal dugu nahi beste. Eta nire aldetik aholku bakarra. Izan zeu. Eta alba duzu, urrutiko aginte batekin tentatu entzuleria. Eskerrik asko.